Bat. Badirudi mendebaldeko eliteak denbora luzea zeramala mundu osoan biztanleriaren murrizketa bultzatzeko ideia lantzen, baina 70ko hamarkadaren hasieran hasi zen estrategia hori modu argiagoan publiko egiten. Estatu Batuetan, 1972ko Rockefeller txostenaren eta 1974ko Kissinger txostenaren bidez. Eta Europan, Erromako klubak 1972an egindako hazkundearen mugak txostenaren bidez. 2. Horrela, martxan jarri zen neomaltusianismo deitu denaren bultzada berria. Ideologia korporatibo hori mendebaldeko ideologia guztietara zabaldu da pixkanaka. Teorian ezkerrekotzat, eskuinekotzat edo zentrokotzat jotzen direnak, nahiz eta, egiaz, ideologia horiek guztiak oligarkia korporatiboaren estrategien mende egon, gero eta modu argiagoan. 3. Rockefeller eta Kissinger txostenetan familia plangintza, sexu hezkuntza, emakumearen eskubideak eta emakumea lan merkatuan sartzea aipatzen ziren jaiotza tasa murrizteko funtsezko tresna gisa. Erromako klubaren txostenean funtsezko elementu berri bat gehitzen da biztanleriari eusteko edo murrizteko. Ingurumenarekiko sentsibilitatea eta ekologismoaren bultzada. 4. Erromako kluba 1968an sortu zen Agnelli familiaren. Fiat. Bultzada korporatiboarekin eta okderen lankidetzarekin, eta, egiaztatu ezin izan ditugun iturri batzuen arabera, Rockefeller Fundazioarekin ere bai. Rockefeller Fundazioaren lankidetza logistikoa egiaztatu ahal izan dugu, bai eta hainbat proiektuetako elkarlana ere. Baina ez Erromako klubaren finantzaketan funtsezko inplikaziorik. 5. Oihartzun publikoaren zati handi bat galdu duen arren, Erromako klubak kantolakuntza sare zabala du oraindik. Espainiako kapituluak 4 eskualde talde biltzen ditu. Madrildarra, Katalana, Valentziarra eta Euskalduna. 6. Erromako klubak zabaldutako tesi neomaltusianoek oihartzun handia izan zuten 70ko hamarkadan, hein handi batean petrolioaren krisiarekin bat zetozelako. Krisi hura lehengaien urritasunaren ondorio gisa oker interpretatzen lagundu zuten klubaren tesiek. Erromako klubak ere eragin nabarmena izan du Europar Batasunaren konfigurazio eta orientazio ideologikoan azken hamarkadetan. 7. Neurri handi batean, Erromako klubaren neomaltusianismoa bat dator 18. Mendeko maltusianismoarekin. Hau da, pertsonak arazo gisa hartzen dira, ez potentzial gisa. Filosofia elitista eta oligarkiko hori funtsezkoa izan da mugimendu ekologistaren distortzio gero eta handiagoan. Kontuan hartzekoa da mugimendu horren lotura korporatiboak behin eta berriz azpimarratu direla. 8. Erromako klubaren estrategiek ez dute zuzenean adierazten Rockefeller edo Kissinger txostenek bezala jaiotza tasa murriztu behar denik, baizik eta garapen ekonomikoa bera zalantzan jarri behar dela. Azken finean, horrek ere biztanleriaren murrizketa dakar berekin. Zalantzan jartze horrek, garapen jasangarriaren iraultza berdearen eta abarren etengabeko distortzioan oinarrituta, biztanleriaren epe luzerako murrizketara bideratutako mugimenduen neomaltusiar ildoa ezkutatzen du. 9. Korporazio handiek gero eta interes handiagoa dute garapen jasangarrian energia berriztagarriak neurriz kanpo bultzatzean eta, funtsean, egungo suntsipen sortzailerako estrategietan. Horrek guztiek, une honetan, Erromako klubak azken hamarkadetan elikatu eta zabaldu dituen printzipio oligarkiko eta aristokratikoak berresten eta are gogortzen dituzte.